Kaixo, gaur azalduko dugu Googleek duen beste aukera bat. File stream. Zer da hau? Bueno, askotan ohituta gaude gure ordenadorean ditugun programekin lan egiten. Eta badakigu Driveek bere aplikazioak dauzkala. Dokumentuak Driveko aplikazio berezietan irekitzen ditugu. Vale, nahi badugu Google Driveen dauzkagun dokumentuak eta fitxategiak gure ordenadorean ireki, ordenadorean ditugun programetan, erabili behar dugu programa txiki hau. Azken batean, egiten duena da, norberaren ordenadorean karpeta bat sortzen zaio, eta hor ikusten ditugu Driveen dauden fitxategi guztiak. Eta irekitzen ditugu, baina irekitzen ditugu ordenadoreko programekin, adibidez Wordekin, edo PowerPointekin, edo Photoshopekin, edo ordenadorean ditugun programekin. Drivean gaudenean, internet bidez, ezin ditugu ireki programa horiekin. Orduan, hori ahalbidetzen du. Driveen dituzun fitxategiekin, zure ordenagailuko programekin lan egiten duzu. Nola egiten dugu hori? Joan behar gara Drivera, norberaren Drivera, eta hemen daukagu, ezarpenak, eskuratu ordenagailurako Drive, eta hemen egin beharko dugu, deskargatu. Deskargar, nik Windows daukat, eta hemen deskargatuko dut eskriterioan, eta badoa deskargatzen. Irekiko dut, behin deskargatu ondoren, eta esaten dit, akzeso direktoa sortzeko, hitz emango diot, instalatu da. Hasteko hemen ikusten duzue, sortzen zait, ikurtxo bat, eta ari da sinkronizatzen. Hau da, nik Driveen ditudan dokumentuak ikusten. Agerian jartzen. Zuei, nik lehendik eginda daukat, eta zuei eskatuko dizkizue sartzea, baimen batzuk onartzea, eta erabiltzailea sartzea segurazki berriro, dana onartu, eta ona iritsiko zarete. Orain ikusten badugu gure karpetan, ikusten duzu hemen, nire ekipoko beste unitate bat bezala sortu zaidala, Google Drive File Stream. Eta hemen daukat, nire unitatea, Drivekoa, eta unitate partekatuak. Eta hemen dauzkat dokumentu guztiak. Nik irekitzen badut Driveko dokumentuen formatoa daukan dokumentu bat irekiko zait internet bidez. Driveen. Nik irekiko banu Word bat, irekiko zait nire ordenagailuko Word programarekin. Eta hemen egingo ditut aldaketak, eta gordetzerakoan, non gordetzen da? Driveko karpeta honetan. Eta zuzenean joango zait nire Drivera. Irekiko dugu Word dokumento bat, joango gara Wordera, hemen idatziko dut zerbait, dokumentoa gordeko dut, karpeta horretan. Hemen daukat, nire unitatean, eta lehenengo karpeta honetan. Eta emango diot A izena. Gorde dut. Eta ikusten duzue, nire ordenadoreko karpetan dagoela,
eta baita ere egongo da Driveko karpetan. Aldi berean gordetzen da Driveen eta baita ere nire ordenadoreko karpetan. Unitate honetan. Nik nahiko banu karpeta bat edo dokumentu bat, fitxategi bat, internet gabe ere erabili, egin beharko nuke, lehenengo gauza, jarri gainean, eskubikoarekin, file stream, eta sakatu disponible sin conexión. Eta hemendik aurrera, karpeta hontan dauden fitxategi guztiak, internetik gabe ere, erabili nezazke nire ordenadoreko programekin. Eta gero, internet daukadanean, sinkronizatuko da eta Drivera igoko da. Hemen duzue ikurra eta ikusten duzu hemen sinkronizatzen ari diren dokumentuak. Nik nahiko banu gelditu programa hau, sinkronizatzen lotura ez egotea nire ordenadorea eta Drive, egingo nuke atera eta ja geldituko litzake, ez litzake sinkronizatuko Drive eta nire ordenadorea. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.